Bueno, ekipo, ongi etorri meloia saiora. Gaurkoan gure lehenengo meloia irekiko dugu Iratxerekin. Iratxe, ongi etorri! Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo. Bueno, azaldu pixkat, nor da Iratxe? Bueno, galdera zaila. Erantzun halko nizuke modu oso desberdinetan, baina bueno, gaurko meloian ja sartuta edo meloia aukeratzen. Iratxe aurrean daukasun neska gaztea da, eta kasu honetan gazteleku bateko langile ere bai. Eta zer suposa, ze tokia dauko zure bizitzan gaztelekuak? Zer ematen dizu? Bueno, alde batetik lana da, lana bizitzeko. Baina beste alde batetik ere bada, nolabait nire, ez dakit esan, nire gaitasunak, nire esperientzia, nire zera hori praktikan jartzeko espazio bat ere bai, ez? Bale, eta praktikan jartzen zauden bitartean, gazteen jarrerak zelako eragina dute zugan? Zer ikusten duzu, esaten duzula, Iratxeri hau... Ara gauza asko ikusten dira, azkenean gazteak dira nolabait, gazteak eta batez ere nerabeak, ez justo adin konkretu honetan, gizartearen isla oso potente bat, batez ere gizarteak bidali nahi dizkigun mezuen isla, ez? Azkenan nerabezaroa bada puntu hori zeinetan zauden apur bat kanpoko munduak bidaltzen dizkizun mezuak eta zuk ere jaso nahi dituzun mezuen arteko balantza bat topatzeko etapa, orduan ikusten duzuna da zer ari den mugitzen momentu honetan gizartean eta zer ari den iristen belaunaldi berrietara eta zer etorriko zaigun gizarte bezala urte batzuk barru, orduan guzti horren barruan justo orain, uste dut urteetan ikusi den zerbait dela, baina agian orain daukagun begiradagatik, daukagun perspektibagatik, asko ikusten da gizartearen patriarkalizazio guzti hori, kapitalismoaren erantzun guztia, apur bat islada guzti hori ikusten da nerabeetan. Eta etorkizuneko helduak direla kontuan hartuta eta belaunaldi berri horien eredu izango direla, ze eredu helduko zaie belaunaldi berri hauei? Zer da erreproduzitzen dutena gazte hauek? Uste dut, ari garela erreproduzitzen, behin eta berriz, gizarte bezala, patriarkatuaren logika guztia, eta gainera egia da, beti esaten dugula, ez? Urrats asko eman direla aurrera, asko aldatu direla eszenatokiak, baina azkenean patriarkatuak beti bilatzen du egokitzapen bat, eta beti topatzen du toki hori. Eta orain ikusten duguna da, zelan batez ere sare sozialen bidez, orain etorri dela oso potente, ez ikusi dugula horren eragina, nola sartzen ari den patriarkatu guzti hori oso modu zuzenean, filtro barik, nunca mejor dicho, eta zelan erreproduzitzen diren inorekin kontrastatu gabeko mezuak, ereduak, guzti hori. Eta, zu ez hitzaile bezala horren aurrian zelan eragiten dozu edo zelan borrokatzen dozu horrekin bukatze aldera? Beste gunean egin nion nire buruari apur bat aldera hori, ez? Ezin puntura arte egiten ari nahi zen ondo, gaizki, ez? Bai, asko epaitzen dugu gure burua. Egiten dudan gauzetako bat, eta uste dut talde bezala ere egiten dugula, eta geroz eta gehiago egiten dugula, dela behatu, konpartitu eta konpartitze horretatik joan identifikatzen, ez? Gauza ezberdinak azkenan, batzutan ez dira horren beste entzute dituzun komentarioak, egiten diren botera harreman oso bisualak, dira sortzen diren dinamikak espazio batean, ez? Zelan okupatzen diren espazio batzuk, zelan hartzen den boterea espazio batzuetan, gainera jolasak daudenan ere bai, ze jolas hartzen dituzten ere gorputz maskulinoagoek, zeintzuk femeninoagoek, orduan uste dut daukagun tresnarik potentena dela, daukagun begirada. Eta begirada horretatik joatea identifikatzen eta identifikazio horretatik
joatea buelta ematen. Logikamente, gertatzen bada momentu batean gaztelekuan, zeo zer oso zuzena, oso direktoa, oso erreza dena identifikatzen, jarri aldira momentu horretan neurriak, hitz egiteko, gertatu dena, zergatik gertatu den, nondik datorren jokaera hori, baina beste askotan dira oso implizituak diren gauzak, eta como tal, igual ikusten ez direnak momentu zehatz batean, esku hartze zehatz bat egiteko moduan, orduan behar da bebai denbora, perspektiba eta atzera pausu bat ematea hori lantzeko. Vale, eta ikusezinagoak diren olako jarrerak identifikatzerakoan, normalean zelan egiten duzue, porque suposatzen dute eurentzat bebai ikusezinagoak aldirela izan, gurotezan pertsona batek zerbait zuzenagoa egiten duenean, horren inguruan hausnartzeko aukera dauko, baina nahi gabe dabilenean jarrera zapaltzaile bat mantentzen edo ez dakit, espazioaren funtzionamendu egokirako erasotzaile izan daiteken jarrera bat eukitzen, zelan aldo zue landu hori o zelan lantzen duzue? Horrelako gauzen aurrean egiten dugun gauzetako bat da, eta batez ere guri begira, ez pertsona bezala, gu erreferenteak gara haientzat. Eta gara erreferente helduak gainera izialdi espazio batean, baina espazio bat arautua dagoena nola baitez, da espazio konkretu bat, zu hona sartzen zara eta ulertzen duzu hemen muga batzuk daudela, orduan, alde batetik izan behar gara referente, baina referente ez bakarrik garelako espazio horretako dinamizatzaile, baizik eta garelako ere bai pertsona heldu bat balore batzuekin, jarduteko modu batzuekin, orduan eredu izan behar gara, haientzat, egiteko moduetan. Eta beste alde batetik ere bai, gu gara espazio horietan mugak jartzearen arduradun. Orduan, mugetatik ere landu daiteke guzti hori. Azkenean, usten dugunean askatasuna egiteko nahi den guzti hori da, entzuten dudana, erreproduzitzen dut, eta baliatzen da, eta espazioan onartzen da, orduan jarraitzen dut ziklo horretatik, eta aurrera jarraitzen dut. Orduan, gauza horiek mugatzea, hitz egitea, mahai gainean jartzea esatea. Oie, beste egunan ikusi nuen hau, zuk zelan bizi duzu. Eta batzutan, galdetzen dizuten hori esaten duzu, hostia, pues ez naiz gelditu pentsatzera, baina egia da, ez dakit, lagunekin nagoenean onartzen dudala, baina gero etxean gaizki sentitzen naiz. Osea, horrelako gauzatxoak egitea, azkenen asko egitea, ez? Momentuan irakurri behar da bai zein den momentua, zeintzuk diren aukerak, zeintzuk diren ere bai espazioaren mugak, eta joatea ukitzen tekla ezberdinak. Guk egin dezakegunetik, haiek egin dezaketen horretar arte, zubian dauden gauza guzti horiek. Da apur bat abstraktua, baina ere irakurri behar delako momentua, ez? Ez da berdina esku hartze bat hori lehen komentatu duguna, ez? Gauza oso zehatz edo konkretu batean, edo sortzen diren dinamika horietan. Jo, Iratze, aipatu dituzu mugak eta mugen inguruan hitz egiten gaudela, niri askotan gertatzen zait, nire egunerokotasunean muga asko ditudala eta, bueno, kanpotik esarritako muga asko ditudala, eta beharrezkoa daukat, como gelditzea eta hausnartzea muga hauen inguruan, ostra, zergatik ezin dut egin hau, zergatik ez didate usten hau egiten, honengatik. Orduan, gaztetxokoan mugak martxan jartzerakoan, zelan egiten duzu aurrelanketa bat egiten duzu aurretik, edo behin muga ezarrita arazoa moztu behar dalako errotik, ja lanketa egiten hasten zaret, edo muga hauek ezartzerakoan ze bide hartzen dituzue? Bide ezberdinak, ez? Egoeraren arabera ere bai, batzutan mugak adostuak dira, ez? Guztion artean hitz egiten dugu, pues hau onartuko dugu, hau ez, zer da errespetu falta bat, zer ez da errespetu falta bat, norarte bai, norarte ez. Beste momentu batzuetan jarri behar duzu muga eta egoera oso deskontrolatua denean efektos praktikos egiten duzu esku hartzea, baina bai saiatzen gara, horrelako mugimenduak ematen direnean, gero lanketa bat egotea, ez? Orduan, norbait kaleratzen duzu eta kaleratzen duzun momentuan kalea ezin da izan espazio huts bat, bestela larun bat arratsalde batean. Kalea bere horretan aisialdi espazio bat bilakatzen da, orduan ateratzen zaitut espazio honetatik, baina zoaz gozagarria den beste espazio batera egia da orain neguan, daukagu baza hori hotzarena, orduan horrekin ere jolastu daiteke, baina baldin bazoaz kalera, hurrengo egunean zatoz, eta sartzen zarenan espazioan,
topatzen zara, nirekin berriz, en plan, kaixo, ketal, eta hitz egiten da gaiaren inguruan, eta hitz egin daiteke nondik datorren jarrera hori, zer den ikusi duena kanpoan, ere harreman du bere bizitzarekin, ze askotan ikusten dute haiei gauza asko gertatzen zizkiela, baina besteei ez. Orduan, hor ere jolastu behar da apur bat komunitate ikuspegiarekin, ez horren beste individuala, taldea, ze taldea oso guai igotzeko, baina gero jeizteko asko zailagoa da. Orduan, depende, lanketa bat egon behar da, hori fijo, atzean, bestela mugak ez dira ulertzen, baina egia da testu inguruak berak eta zerbait, muga bat pasatzeak ondorio bat baldin badakar, bere horretan ja harremantzen duzunean bada azalpen bat, ez? Ez aizu azaldu behar ere ezin duzula pilota lehiotik bota. Eta botatzen duzunean eta esaten dizut, bota duzu pilota kalera, ulertzen duzu, puntu horretara arte iristen gara. Orduan, hobe gero lanketa bat asko sakonagoa baldin badago, baina batzutan izan behar gara ere operatiboak batez ere momentuan bertan, igual beste gazte batzuk ere beste behar batzuk dituztelako, orduan egon behar gara guztira. Zer suposatzen du zuretzat orduan Iratxe muga hauek ezartzea? Bota duzunetik ere bai apurra tiraka. Depende eguna eta depende nire bai zen puntu arte nagoen kargatuta edo apur bat argiago oso zaila da mugak jartzea. Eta batzutan egin behar duzu, nik sentitzen dut egiten dudala antzerki bat momentu horretan, ez dena antzerki bat, ze dator hausnarketa batetik, dator perspektiba batetik, baina jarri behar duzu momentu horretan langile txipa 100%, esku hartze txipa, eta egin alduzun guztia eta alduzun hoberen. Gero dator resaka. Claro. Eta resaka hori batzutan da oso mingarria ikusten duzulako, agian pertsona batzuk ez dituzula interpelatu eta jarri behar diozula arreta gehiago, ze beti jotzen dugu esku hartzak egitera zarata gehien sortzen duten pertsona horietara, eta geratzen zaizkigu kanpoan, igual sufrimendu edo karga emozional gehien daukaten beste pertsona horiek. Orduan gero iristen zara etxera eta esaten duzu, igual hartu behar nituen 5 minutu eta eskatu itxaroteko, ez dakiz zer, eta hitz egiteko bai beste alderdi horretatik. Beste batzutan ere gertatzen zait, antzeko, depende zer respetu falta ematen den, asko interpelatzen banau eta jotzen badu zuzenean nire zauria, ikutu nauzu. Baina ere, ez dakit moduren batean ulertu behar dugu garela espazio horretan lehenbotu den, referente eta haientzat eredu hori, orduan atera behar dugu momentu horretan, ez dakit nondik adrenalina eta egin. Gero kudeatu eta logikamente gure atzean daukagun zaintza sare guzti horretaz tiratu eta gure lagunekin komentatu. Bai. Eta hor landu. Jo, Iratxe, niri gertatzen zait, nik zorionez nire zaintza sarea bai oso eraginkorra da, nire inguruaren 180 hezitzailea da, orduan horren inguruan hitz egiteko da, nire lanaren, ez dakit, nire lanean sortzen zaizkidan ez dakit, korapiloak edo askatzeko gunean bai direla nire lagunak, baina askotan, zuk aipatu duzun paper hori burutzea oso zaila egiten zait. Eta ez dakit zergatik, baina, klaro, niretzat hezitzaile izatea, eragilea izatea edo erreferente bilakatzea da horren bitartez euren bizitzan aletxo bat iztia deneinean, ze puntura arte nabil baloren transmisio hori egiten modu bortitz batean? Ez dakit. Eta transmititu beharrean nabil inposatzen, orduan, Iratxek zelan jokatzen du, zelan jartzen ditu balantzan bi puntu horiek ikusita gaztetxokoetan ematen diren jarrera zapaltzaileak? Hor botatzen duzunean bortitza, modu bortitz batean, ez dakit egiten diozune referentzia konkretuan, denbora tarte labur batean, gauza asko egin nahi izatera. Un poco itzulita praktikara. Ez que guzti honek sortu dit apur bat
hausnarketa ulertu behar dugula ere ditugun gazte guztiak ez daudela maila evolutibo berdinean, ez daudela haien bizitzako etapa berdinean, ez daukatela gaitasun berdina ere ez ulertzeko guztia, orduan guk egiten dugun lana iristen da puntu batera arte. Eta batzutan ez ditugu fruituak ikusten, fruitu horiek espero ditugulako modu batean, edo norabide oso konkretu batean, eta beste gazte batzuetan bai, eta esaten duzu, joder, zer egin dut gaizki, ez dudala lortu, pertsona hau, egotea espazioan, ondo, ez dakiz zer, errespetatzen inguruak, hau eta bestea. Jo, baina igual lortu duzu, behintzat, 2 urte barru pertsona horrek klak egiten duenean esatea. Ostia, eta onintzerekin egon nintzenean, hau esaten zidanean, ostia, klaro, egia da. Orduan, bortitza, denbora, gure lana, produktiboak izatea, uste dut dela guzti hori korapilo oso totxo bat, dela supererreala, bere horretan, baina ere, utzi behar dugula egoten eta askatzen bere horretan, sartzen bagara korapilloa hartzera eta esatera, zelan askatzen da hau, nahazten gara. Eta amaitzen dugu korapillo horretan barruan sartuta eta galduta. Baina ulertu behar dugu hori, perspektiba oso asko orokorrago batetik, pertsona batekin igual lortu duzula momentu batean hitz egitea bere etxeko problematikaren inguruan, lagunen inguruan, ikusten duena eskolan, ikusten duena, eta esaten duzu, elkarrizketa mamitsu fantasioso bat arratsalde batean. Eta beste batzuekin zaude oraindik, ezin direla espazioan sartzen diren bakoitzean, daudelako, puto marikon, puto no seke, puto no sekual. Baina, ulertu behar dugu, gure esku hartze dela, aletxo bat, eta batzuei azten zaio landarea lorakatera arte, eta beste bati, dagor elikatzen saiatzen, baina zerbait dago gainean egiten duela un poco tapa. Claro. Gero egia da bai, ulertu behar dela erabiltzaile bakoitza modu batekoa dela, da askotan kriston joera daukagula, como erabiltzaile guztiak estandarrizatzeko da danak sartzeko kanon jakin batean, kanon baino ezaugarritze jakin baten baitan. Eta, klaro, ulertu behar da bai, erabiltzaile bakoitza daukalo bere garapen fase hori, da gu bide lagun izan behar garela hortan. Baina, askotan ez duzunean ikusten garapen hori ematen dela edo ale pertsonalera eramaten duzu, hau da, etxera ekartzen duzu zurekin, eragina izaten duzugan edo ze jarrera ukitzen dituzu olako egoerei aurre egiteko? Egia da gaztelekuan ez aidala gehiagi gertatzen, beste espazio batzuetan bai, ez dut gezurrik esango, baina justo gaztelekuan egia da denez espazio bat oso esiari lotua, asteburuetan, bai. Rola da askoz leunagoa eta bai gure implikazioa gazteekin da oso anekdotikoa, ausartzen ez esatera. Orduan bai batzutan noala etxera eta esaten duela joder, eta honekin zer egin dezaket edo beste egunen super ondo eta uste nuen aurrera egiten zuela eta orain bueltatzen gara duela hilabete bateko jarreretara, ez da gizer, baina ere ulertu behar dugu, bueltatu bada, igual da guk ikusten ez dugun zerbait dagoelako, eta ere ezin gara sartu pertsonen bizitzak hankaz gora jartzera, ez dakigu zer gertatzen den etxean, zer gertatzen den kalean, zer gertatzen den eskolan, irekitzen badigute atea bai, baina atea itxita baldin badago. Gu ez gara inorrate hori botatzeko. Jolin, eskerrik asko Iratxe, oso mamitsua gaurko elkarrizketa da, ontxolan pizkat bukatzeko, eskatuko dizkizut bi gauza. Bale? Supermotzak, lasai, de chill. Alde batetik eskatuko dizut, ez dakit, como esaldi batean laburtzea gaztelekuetako egoera orokorra, eta beste esaldi batean esatia zein den, ez dakit, egoera jakin horretan topatzen dituzun zuloak tapatzeko konponbidea. Guau, hori ez da gaurko meloia, hori da bi melonazo. Lehenengoa, gaztelekuko egoerako esaldia.
lanean gaude, baina tranquiz. Apur bat. Eta bigarrena zen, barkatu? Pues ez dakit, bertan topatzen dituzun gabeziak, konpontzeko, konponbidea topatzeko, beste, ez dakit, konponbidearen esaldi bat, edo dana barne biltzen duen esaldi bat. Bale, niretzat da egotea, eta egote horretan egiten dugunaren ardura heltzea. En abstrakto. Egin eta eragin. Hori da, bai. Bueno, Iratxe, mila esker! Ireki dugu gaurko meloia! Eta jango dugu bat, bai. Eta hartu! Eta hau izan da, gaurko saioaren meloia. Zein izango da hurrengo astian? Eskerrik asko ekipo, beste batera arte. Zuen ulertu duzu galdera, porque hasi naiz hitz egiten eta galdu naiz galdera.